Gaurko gonbidatua Zumaiarra da. Euskal Herriko zinema, telebista eta musika eszenetan dabilen talentu geldiezina. Bere lanak ez du mugarik, makillaje artistikoa, fantasiazko sorkuntzak, protesiak eta errealitatean kazgora jartzeko gai diren estetika kontzeptualak dena egiten du. Eta guztia, nortasun propioarekin. Esaten du, errealitatetik urruntzen diren edertasunak bilatzea gustatzen zaizkiola, eta egia esan, nahikoa da bere lana begiratzea dena ulertzeko. Zinemaldeko proiektuak, musikarentzako irudi ikusgarriak, publizitate munduko lanak, eta noski, ezin daga aipatzeke, arrakasta handiko El Internado Las Cumbres telesailean edo Mito Aroa produkzioan parte hartu duela estilismo taldeko kide gisa. Zalantzari gabe sortzaile aparta, langile fina eta irudimenari mugarik jartzen ez dien horietakoa da. Ongi etorri, Euskarazko lehen moda podcastera, Amaia Urrestilla Erkizia. Profesionalen begiradatik, gure hizkuntzan, Euskarazko lehen moda podcasta. Moda, 360. Ongi etorri, Amaia. Bueno, hasieratik hasiko ba. Nondik etorri jatzen jakimin hau? Makillajearekiko jakimin hau? Ba, nik uste txikitatik, ez dakate rekuerdo ikan beste zerbait gustau zaiten ikan. Netxian joten itzan eraman kajoiak irekitzea, eta etzun eukitzen makillaje asko, baina sekanakin, ja azten itzan nere buruai gauzak probatzen, nere lagunei olen guzinei ia mosten, eta esango nuke, ez dakit, txikitatik dakaten gauza bada, eta beti argi eukidet, eta horren bila jonitzen, bai. Bai, eta esaten, berez hasieran bebai esan dotez, protesiak, egia esan, fantasiazko makillajeak eta protesiak hemen ez da, holan zerbait oso ohikoa. Eta hori ikastera fanzitzen, Madrilera. Ze topauzinu Madrilen, o ze ate ireki jatzun antxe Madrilen, hemen Euskal Herrian faltan botatzen zinuna, o esaukotzuna, o... Ba, egia da Madrida junitzala ikasteko leku gehiago daude, baina egia da Euskal Herrian gaur egun pixkat gehiago daudela. Eta, baina, pixkat ikustean nola moitezan, nire hemen bani joan urte batzuk lanian, makillatzaile bezala, orduan, apetetitzen bai Madriden ikustia ber zertze hon. Eta, uste atiak ireki baino gehioan, kontura unitzala hemen ebai ate asko daudela irekita, asko moitze gehala Euskal Herrian ebai, audiovisualetan, eta, bukatu nituen ikasketak, eta honea bueltatzea dezidu nun, hemen jarraitzeko lan horrekin. Ez que askotan, justo, jendeak iten dauela hori, Askotan faten da Madrilera o Barcelona pentsatzen topabi dauela gauza asko, eta berez, nire kasuan, nire bai Madrilen lan desente iten dut, eta pasetan jatena da, hemengoko jendeakin itxotela lanan, eta inkreiblia, ara faten gara lan aitea, baina eske hemen etxian ingeike lan, bai. Bai, eta han neola, konturon itzan hemendik gehioa izitzaitela deitzen igual nahi nitun nin lan batzuk, baina egia ondo etorri zitzaitela ikasi nitun gauzak, eta beti ikaste zu zerbait, eta ikuste zu pixkando la moitzeanan, igual lana, eta, hori, dezidu nun bukautakoan, honea etortzia. Bai, nik ulertzen zut, Errealitatetik urruntzen diren edertasunak lantzen dituzula esaten dozu askotan, ez? Baina, abia puntua beti izaten da, gorputz bat, edo aurpegi bat, lantzen dozunean, edo lan bat iten dozunean, edo protesis bat lantzen zabitzenean, edo makillaje bat zabitzenean lantzen, ze da zuretako muga, ez? Gorputza talen bat, edo, ez dakit, ezaugarriren bat, betiki zuri igual trabatzen jatzun zerbait badao? Protesiakin esango nuke ez da hola mugaikan, zuk nahi desuna eta imaginatzen desuna aldezula sortu. Egia nik ez dakatela tailer bat, adibidez gauza oso handiak iteko, orduan igual gorputzeko monstro handi bat inberko balin manun, igual laguntza eskatu berko nun, edo guantxe bertan nik hor dakat muga, ez dakatela leku bat, igual olako zerbait iteko. Eta enkargatzen dozue, o... Momentuz ez diate zerra hundik enkargatu, así que, momentuz gauza txikitxoakin, eta arpegiko gauzak, eta, egia da bizkarreko protesiak eta olare bai inditut, baina, momentuz moldatzen naiz, baina hori izango nun dala muga ontxeakatena. Oin etortze jate burura, molan, bote prontuan, aukera bat da bebai, eukitzia
bide hori erdizabalik, hau da, norbaitek nahiko balau, ez, hartu eta jo, ba, igual hori lantzia ez, edo tailer txikitxo bat lortzen badozu eukitzia, edo laguntza eskatu behar badozu, ba, igual zube bai eukitzia hor zure taldetxo hori, behitu? Bai, egia da, ba, eskatela gero lagunak lokalak dazkenak, eta beti saiatzeka laguntzen, da egia da, ni behintzat lagun hona dazkat industria hontan, eta bueno, laguntzeko daude danak, eta egunen baten eskatze baiat zerbait handia, ez dut esango, ingo dugu, zerbait ingo dugu. Beti ustetzen da zerbait. Osea, askotan esatu zu baiet, gero esatu zu segatik azando baiet, baina gero merezi dago, askotan bai. Bai. Makillaje naturala eta fantasiasko lana uztartzen dozu, baina askotan iragarkiak, film laburrak eta telesaiak itxeko, ez? Zer gertatzen da kamerak piztu aurretik, ez? Horre askotan egoten dieten txio une batzuk, beste batzutan ez, eta egia da, askotan egoten zara makillatzen pertsonakin, eta da, gertuko zerbait. Azkenean zure lana oso gertuko zerbait da. Ze nabaritzen da, ze transmititzen da, ze bizitzen da? Situazio diferente asko egoten dira, baina egia da, da momentu bat pertsona da honak igual oso nervioso, orduan zuk pixkat lasaitu berdiozu, edo oso inseguro edo insegura ikustea bere itxurakin, orduan, bueno, asko lagundu berdiozu, pixkat terapia ite du. Terapia momentua dala izango non, momentu horiek, eta bueno, beste batutan aldrebez, igual festa momentua da evento bat, festa girokoa, eta bueno, ondo pasatzeko momentu bate bai bada, eta konfiantza balin bakazu makillatu berdezun pertsonakin, gehiago. Nik egoten azenean ematen formakuntzak leleuko gauzia adirazte hotela, eta hau da niri bebai asko markatu eta adirazi duztielako, da pertsonekin iten dugu lan, baina irudia lantzen dugu. Eta gaur egungo gizartean dau superkritikauta. Osea, danak esango dutzu, bai ez, guztia jateja guztia, baina danek uste dabe daukiela eskubidea euren iritzi emoteko. Eta hola da, orduan, zuk esan duzun hori, terapia pixkat edo, bai pasatzen die, egoten die pasarte batzuk, jendia egoten dela, bai, askotan inkluso etortzen da igual momentu batian dagoela oso vulnerable eta zuzabitz bere irudia lantzen, orduan, wow. Bai, egia gero igual, hitzaiten nahi balin bagea pelikula bateko momentu bat eta rodaje batekoa ez da berdinare ez, beste momentua da, baina bueno, ere bai pertsona baia baten sartzen laguntzen aizea, orduan igual da bere momentua karakterizazioan bidez ja transformatzeko eta ere bai onbertzea pixkat behai laguntzen, lasai, konzentrauta, ez dakit. Ez que oso, segun ze situazio dan, oso diferentia da momentu hori. Noto dozu noiz bait, hartu eta pertsonai bat, bueno, film batian edo spot batian dana dalakua, aktoresa edo aktoriai makillau ez, eta esan, ontxe bain nau pertsonaian. Pasau jatzu hori ikustia? Bai, edo askotan, igual momentu hor tamaino gehiago, igual ja asteianian grabatzen, eta horre tokatzeko geldi huiteia mostea, ez? Eta zurre tokatea sartu bertzea. Eta, karo, momentu hortan ezin diozu askotan, horrik aste dezu ezin diozula igual itzein, ez dakit, beste zerbaitetaz, ze behazkenian dago papelean sartuta, eta ezin diozu hortik atea. Eta zuk hori, ikasitezu pixkat, zein dan momentua, zein ez, osea, momentu horiek errespetatzen, eta ikusten, pertsonaian sartuta dagoela, orduan ezin diozula hortik atea. Zuzri ezor, pipi, eta... Eta jazta. Eta gero ja, bukatzean ian dana, ja itzeingo ezu, Oso, ondo. Zinemaldian bez, sarritan egon lanian, zenolako askatasuna dukotzu ezuik lantzeko makillajeak? Etortzen dieia, adibidez, estilistok markatzen dugu asko, doio lan jantzita, eta gabitz topatzen makillaje rollo hau, edo ja etortze jatzu pertsona bera nabien pentsatzen honekin, eta askotan etortzen dieia mobilakin, eta... zinemaldian askotan pasatzen zaigu, ez deiteula esautzen jende asko lehenengo aldiz ikusi dugu pertsona hori, askotan dia produktoriak, edo aktoriak, baina igual ez dezu esautzen, berriak, edo... Eta orduan, igual momentuan esateizu, beitu, nire estilistak esan dit hau iteko. Eta, baite iozu, eta listo. Beste batzuk esateizu egin nahizuna, saiatzea pixkat konversazio bat eukitzen berekin esautzeko, ze nolakoa dan, ze azkenian ez diozurez beste gauza bat ingo ez da nabea komoda sentiuko, baina
Gero nahi gustatzen zait, hor topatzeit eure bai, aktore euskaldunak, igual enteratzegea, bihar datorrela orduan saiatzege igual, bere estilistakin hitz egiten, da esaten, jode, zen eraman berdu, ze gustauko zitzaizun eramatia, eta nahi hori gustatzen zait, estilistakin hitz egin da pixkat. Pina itia, eta zuri ze gustauko zitzaizun, nahi ze gustauko zitzaiten, eta aktoriakin o aktrizakin hitz egin, da look bat sortzea, pixkat generala, ez izatea dana aparte. Bai, gainera politia da, ondo da unuizian behin, bote porrontuan ikia zerbait, baina beste alde batetikan, esaten moduzu, ematen, askotan da igual, segurtasuna ematen dutzun zerbait, eta lantzen dozu, eta da, bai, alde batetik bai bestetik, hau gabiz topatzen, ez? Eta ez hortala da. Bai, egia da askotan ez daula ukitzen denbora momentuan hori iteko, baina hori, enteratze balin bagea, beitu, bihar datorra, eta harremana daka, eta badakit zein jaste ion, WhatsApp bat biali, eta momentu baten hitzein, eta... Noiz edo noiz eukidozu holan kosta huin jatzuna, basan dutzu nidotau eta kosta huin jatzu ez dakite, badukotzu holan ez dakite, oroitzapenen bat trabatu injatzula holan makillajeren bat edo? Osa, zinemaldian esatuzu edo... Edo orokorrian be, bai. COVID garaian adibidez, bai ite genituen gauza bastante raruak. Bai, joen... Aia, behin makilla honun mutil bat, entzala momentu hortan, eman bertzun telebistako zea bat, aurre prentxaurreko bat. Eta nahizun makilla, baina etzun nahi maskariak endu, orduan makilla honion, maskaria honean jo jarrita, eta makilla honion makarrik hau. Eta esatezu, baina hau beharrezkoa da, osea, ez da olako gauzak badaude, edo... Karakterizazio. Hemen entzauko makillajeik, zaukon bakarrik goiko partia, maskarillak tapau itxentzelako. Karakterizazio bate behin telebistako egin genuen, baina maskarilla jantzita uki bertzune bai, orduan pentsago genuen maskarilla gainetik pintatzia. Eta karakterizazioan parte itia. Osondo. Olako gauzak bai, eske batzutan gertatzen zaizkigu situazio batzuk. COVID izan bastante holan situazio raro, bai. Eta sortatu zian, niretako esperimentatzeko momentu asko. Danok uste dut, esperimentagoela asko. Bai, telebistan behaiek makillatu bertzia, baina guk esplikatze genien, da, gauza... Bai, gero nik ikusi neban, bai, jendia gaina esaten zauela, notatzen da pila bat ez dauela, eta baitu, hor bai guztau jaten asko, askotan zuen lana etxatzua ikusten, zuei, eta zuen lana ez da baloratzen hainbeste ez dakixelako ez jankintasunetikan, Eta pasau zan, hasierako programetan, estilistak etxian zazen, konfinauta, eta aurkezliak zazen, emoten berriak, gauzaba bestia, eta itxuretan berdina. Eta konturatu ziren, hemen ekipo badago atzetik. Bai, eta hor, beti ongoa, ez diona importa, ez? Osa, beretzat, ez diguna falta motako, baina egia da aurkezliak bai botatzeko faltan normalian. Azkenian behaien segurtasunak ine bai jolaste deu, behaien azkenian pertsonaia batzutan bihurtzeiare bai, ez? Eta, bai, behaiek nik uste bai botaz iguala faltan. Bai, eta danok ikusi ginuan. Nik bai nahuelako apurtxo bat igual sartuta, baina nire bikotiak bai esaten zeba. Bai, notetan da hemen jendia falta da atzetik lanian. Bai, eta azkenian bitu, mitoaroan bebai lanian egon zinen bertan, ez? Eta horrintzan izugarrizko lana, hor produkzio potente bat zaon. Zelan izan zan lanketa hori? Hasieratik bukara arte, ez? Apurtxo bat, zelan lotu zinuten ideiak, egon zan hor askatasuna lantzeko, o jatorri ziren gauzak oso finkauta? A ber, mitoaroa, guaindik ez da bukau. Bai, egia da. Hau, saga hau, ez? Eta hirurak oso diferentiak aidea izaten. Lehenengoako makillajia nahi zuten bakarrik pertsonaia batentzat. Orduan nahi esan ziaten egun batzuk lehenu hobeitu pertsonaia hau nahi deu, hola nahi deu jutia, eta alko zenunin, orduan nik eskauziaten hain nun, eta listo. Eta bigarrengoako ja, badana denbora gehiokin hartu zan, makillajia eta erropa ere bai garrantzi asko eman zitzaion, eta hor ja denbora gehiokin abisatu ziaten, eta hor estilistakin batea pixka pertsonaia sortu genitu, baina egia ni makillajeak dezidu nitunak holaxe izan zian, eta bai eukinun, oso polita izan zen, azkenian nik dezidu nitun makillajeak hortzeuden,
ados zeuden propuestakin, eta hola izan zen. Eta guain 3. prestatzen nahi geha, ja hilabete askoz lehenoko abisu batekin, eta guaindik horre gaude, ja proposamenak ateatzen, ja espazio asko zaundio da, jende gehiago egonga makillatzeko, eta... Frogak itzen dozuelena, hau da, Bai. badakit iten diela, ensaio orokorrak, entsegu orokor horreitan, askotan ja, Bai. jantzitegia gaina batzutan, zer esan asko dauko jantzitegiak, orduan ikusi bida, zelan, batez be, zein dan, eunen konporta moldia, edo patroiren bat aldatu bidan, edo ondo ajustatzen dan, edo petakak, edo kabliak, edo hau kendu inbidot eta zelan dan, hau tiratu itzen duzte, hau iten dotenean, azkenean guzti hori landu inbida. Iten duzu bai hori makillaute edo ez? A ber, egia da makillaje, pertsonaia danen makillajeakin ez bakarrik entzaio orokor bateako, azkenean, bueno, ez da erropa bezala igual, basuk esatezuna igual tira iteit, movimiento bateako, edo la... Baina adibidez, bigarrengo mitoaroako, ilunbekoako, hor zeon peiok momentu baten odola botatzezuna gotik, eta karo hortako kapsula batzuk erosin itun lehenengo, baina asko zikintzezun erropa, eta sala. Eta ezintzan garbiu, eta gero zeuden 10 minutu garbitzeko, eta kapsula horiekin adibidez, etzan garbitzen 10 minututan eskuak, asala, eta erropa. Eta hor hor ja, bain genuen ensaio bat edo bi, nik etxean inituen, 1000 proba, kamisetak zikintzen, garbitzen, abertzarrekin garbiu, eta, alako baten, lortu nun koloria gustatzen zitzaiten beste bat lortzia, eta errexokentze sana. Eta hor duen peio kantauzun kanta bat, 2 kapsulakin hauan, eta gero mastikauta ateatzezan, eta gero 10 minutoietan garbiu genuen, lortu genuen produktu batekin ematia garbitzeko, eta, hortako adibidez, bai, egia kontzertu bate bai diferentia dela, movimiento asko dago, izerdi asko, azkenean hainbeste movimentokin, eta berua, eta komplikabo da, alde hortatikan. Baina, Nitortzeja burura gukin ginuan produkzio bat dantza vertikalana, eta, karo, gauza bat da, dantzan daz, orduan izarditu inbida beta, baina vertikalki daztin txilitkatuta, orduan jantziak ezberdin konportatzen dira, eta gainera arnesak eukibiozu kontutan, eta zelan katia huitzen ziren arnesak, ez dakize, orduan guzti hori, bai, eta konturatu gitzen, makillajiaz ginu ala frogatu, eta gero, gogoratzen azoria, estreinu egunian, karo, makillajia ikusi ginuan importantia zala, batez ben, nik aukeratu nitxune, justo hor makillatzailea ez gaun eukileloko egunerako, nik aukeratu nitxune produktuak, etzien honak, ensegidan faten ziren, izerdiakin ensegidan faten zan, eta hor... Bai, dana behitu, berda, azkenean, kamaretik nola ikustean, askotan igual intensia bat emateieu dana joa sala ikoloria, eta gero argiztapena ikuste deu, eta derrepente, ez dakit, kontrako gauza bat ikustea, askotan pasazait, hori, igual, incluso kampanada batzutan lehen urtean pasazitaiten, ensaioan ikusten un modu batea, eta gero jarri zanean zeon beste argiztapen bat, eta esan un, aldatzea, bai, hor pila bat itzen da, bai, hor, eske gaina argia da beste mundu bat. Bai, dano junberga eskenean pina baten ze, danon lana da, resulta bon bat danan lana juntauta da. Baukotzu golan historio bitxiren bat? Nik ustet bitxienak zinemaldian izate jala, azkenean sartzea realidade baten ez dana, ez dala gure egunero ekotasunean sartzen da. Ez dakit, igual, zinemaldian derrepende ateatzea zure salatik, eta igual Pamela Anderson kruzatzezu, en plan, Selfieak itzen duzu, nik ez daukot oitxura horiteko, nik ez daukot, baina nik ez dautzen do jende asko egiten dauena. Nei lotzasko mateia. Ni ni bere intimidadia. Bai, gaina dago bere hotelian, bere kuartotik ateatzen, ez dakit, ez zait iruditzen, egia esango zut, aurreko urtean Mario Casasei eskau geniola, nita lankide bate, baina pixkatzan, ez dakit. Pixkatiko noa izan dalako, eta, hortxe, zeolako momentu baten bai nik ustet altzitzaiola eskau, pixkat ikusin berdezu noiz aldan da, noiz ez. Baina, adibes Pamela Anderson ateatzen nian, gau ginen,
Ni jende asko Enion galdetzen eskauko, duztena. enion Handia da, eskauko. txikia da, bera motzen Bai. dago, ez? Konturatzen zara bera dala, ez dala. Bai, konturatzea. Bai, hori ez dakitolako zerbait esango nun. Oso ondo. Desfile bat makillaje arduraduna bazitzen, ze diseinatzaile o firma aukeratuko zinun? Imagina osate dutzuela, benga, aukeratu diseinatzaile bat o firma bat, eta zu izango zara makillatzaile arduraduna. Asko ona, baina ikusita Margielak adibidez zeintzun, Pat Magratekin, da... Hori dana ikusita, esango non baitu Margiela, porque le gusta la fantasia, eta, bueno, bea esango non. Bai. Brutala. Osea, Garrantzi hori emati azkenean makillaje bat eire bai, normalian modeluak eta juteia oso simple. Bueno, egia geho eta gehiago ikusteiala gauza, bueno, diferentiak, baina de repente olako propuesta bat makillajekoa, nik usteet mundu guztian izan zala birala. bai, eta gainera, nire ustez, borobiltzen zauan bilduma. Bai. Aurkezten zan bilduma, borobiltzen zauan. Makillaje hori barik, ez litzake berdina izango. Bai, etzan ulertuko berdin. Ez. Osea, borobildu itzen zan integrauta zauan parte bat zan. Bai. Eta zuk ez duzu, gero eta gehiago, holan tendentzialen bate markauko zinuke 2008-irako holan? Nik ikustet aurten, bueno, goazela urte batzuk clean lookakin oso sartuta. Bai. Eta nik usteet guain ateatzen nahi gala berriz hortikan, eta berriz ikustea begi markauak, makillaje pixka potentiauak, eta ez dakit, egia esan, ez dakit COVID-akin zer ikusik dakan, igual bai, igual ez, de repente clean look hori, dana garbila, dana tal, eta guain nik usteet berriz nahi gala bueltatzen hori segun. Nik esango nuke, azkenian dala holan, ez? Moda eta irudin mundu guztia da ziklikoa. Dana boltatzen da. Ez da boltatzen igual. Hori egia da, ez dala boltatzen igual, baina bai da oso ziklikoa. Eta nik esango nuke, gero berriz ikusiko dugula clean looka, eta baina ni adibidez gero eta gehiago, nik bai askotan hori, korridu itxe jatena hemengoko azpikoa eta gaur adibidez bai markau indot, beste batzutan bakarri punto pare bat hartze dut, eta jazta, askotan da ordenadore parian egon zelako denbora asko da. Baina niri beti gustau izan jat, egia da nire estiloa dala igual zuk estilo markau bat dakazu, baina nik nire buruan bai ikustet, guain dela 6 urte dola, beti begiak askoz pintautago, Espainiak, eta guain naiz urte batzuk, igual eyelinerra enula, ez da egiten da lehentzan, como beti eyelinerrakin, eta guain berriz ikustet, bai, buruan, eta nire buruan bai ikustet, bai bueltatzen. Ni gustan, ni espresio punto hori asko gustetan. Bai, keiaje azkenean jolasteko da, eta... Bai. Eta bana, erropare bai, azkenean espresatzeko da, zuk esatezuna, eta... Nik hortako erabiltet, oza... Takat dependentziko la makillajeakin. Hori da. Ze esango zinoke 18 urteko Amaia Urrestillai? Lasai hartzeko. Ona. Lasai hartzeko. Bai, porque nik 18 urtekin ja... Nik 16 hasi nintzen pelukeia egiten. Bai, urtetxo batzu ja, azten zara, 16 urte gaztea da. Bai, gaztea da. Eta orduan ikasi nun pelukeia. Barkatu, 16 urtekin, ofizialki jartze zarela, eta esaten duzu, baina lehen autila hasi zinen, itzen. Bai, oza... Bizitza oso? Bai, ni orientatzaian ajunitzen, eta esan zin, jun zarautzea Monte Albertia pelukeia ikastea, ze oso argi dakazu. Eta anjunitzen. Eta hori, gero makillajean nahi nun ikasi, baina enekin ere oso ondo nundi jun, orduan pixkat perreza bezala sartu zitzaiten ja makillaje munduan eoteko, eta, bueno, hori lasai harteko. Bai, ez? Bai, azkenian, makillaje munduan nahi dauen nahi sartu bai hori izango zotzezun, ez? Lasai hartzeko. Bai, osea, egia da lan hain berdala, eta nik saiatu naiz beti jendiakin juntatzen, argazkilarin batekin, azkenean ondo eramatezan jendiakin, bai biok puntu igualian zaudetenak, ezin dezu pretendiu zerotik hasi eta derrepente ez dakize argazkilarikin lan egitea, aldu pasa, baina pixkat batea junbertza orduan askotan igual nik bilatzen ditun. Nik nahet espresau
modelo batekin makillaje mota bat, igual argazkilari batekin ere bai behai interesatzen zaiona, pixka kolaboratzen hasi, eta, pixka zu bilatzea ere bai, noana esan jun. Bai, nietako gozada bazara, makillatzele moduan, eta bai, oso erresa laniteko gozada bat. Zein gustauko jatzun makillatzea? Igual pertsona ezagunen bat, ez dakit, baukutzulan norbait makillatzea gustako... Nere, hola top, esango non, Rihanna. Baitu? Brutala, gaina alek dauko, holan, sobretono bat doraua, increiblia da. Nahi beha txikitatik, espresatezuna musikakin, makillajeak, lookak, dana inspiratzaile iruditzen zait. Eta urte batzu joa isilik, baina, pixka bueltatzean, eta beha esango non, bai. Askotan, sortatzen da, zalantza, ze harmonia da, kolorimetriatikan, eta nietako dauko kolorimetria bat oso berezia. Bai. Dauko pegitzar batzuk izugarriak. Bai, da. Ni bai gustako jaten negotia, bai, eta bera jarzia. Eta danan eramateuna, beha beti, emateu gaur egun modan da ona, beak eramatezula guain dela, bai, ez dakiz emate urte. Eta badaki eramaten janskera lenguai moduan. Janskerakin eta makillajeakin edo eramaten dauen irudiaz, mezu asko elazten dau, bai. Izugarria. Eta beak badaka marka bat makillajeana, eta hori da, hori beti espresau izan dulako makillajeakin piloa, eta beha esango non. Bai. Eta makillaje produktu bakarra holan aukeratzia izango bazeinu, hau da, esatutue, bakarrik eratu zeike, maletin osuan, makillaje produktu bakarraz. Rimela esango non, igual. Bai ez, bai holan egin eta nahiko da. Bai, azkenean, pestainak pintau pixkataia beti emateizu beste begila erekitzeizu, personalidade pixkat emateizu, nik usteet. Dot berdina hartuko naukera. Bai. Betik iten dugu berdina, galdetzen dugu betik galderatxo bat, eta da, txartel gorria eta txartel berdia zeinei eskeniko zinuke. Hau da, egon leike pertsonai bat, akzio bat, konportamendu bat, esate duzuna, ja guztetan bape, txartel gorria. Edo igual txalotu itzen duzuna, eta esate duzu, honei, txartel berdia. Moda industria, makillaje industrian... industria hontan txartel gorria esango non, badala industria bat ego askokin jolaste deuna, ez dakit azkenian zein da honor, hemen, makillaje munduan ebai, diferentzi asko daude, eta, ez dakit, azkenian danok ite deu lana, danak bat itezu proiektu baten, ez dakit, telebistan bat ez da, bestia gabe, azkenian aurkezlia ez da kamara baino gehi, ez dakit, hori esango non. Hori bebai ikasketa bada, askotan hori... Gero lan aitezunian bertan ez da hain nola, baina, kanpotik pixkatola ikustea. Igual bebai hori helarazi duzkuelako askotan, baina bitxu. Ez naukon ikuspuntu hori hartuta eta, arrazoia. Eta bukatzeko lan, botako notzun, valorazio gaia, ez? Zuk uste dozu Euskal Herrian edo Euskal Herritik kanpo makillajia baloratzen dela, eta ez dakite, askotan erremunerazio kontutara faten gara, ez? Egongo dielan batzuk gehiago pagetan da hobienak, beste batzutan gutxiago irabaziko dozu, hori leku guztietan moduan, eta estilista moduan nik hori izan daike, batzuk gehiago baloratzen daue, gehiago emate dutzue. Baina zuk uste duzu lan orokorrian baloratzen dela, zuen lana? Bai da sektore bat emakumeak izate gana normalian gehienak, eta orduan, konparauta produkzio baten kamara batzukin, bai dago, ez dago hain balorauta, baina, generalian nik esango non baietz, badal lan bat, bai da ona, ez dakit, balorauta, eta gero aparte, segun ze zerbitzu mota ematen desun, diferentia audiovisualak edo kliente pribau bat, azkenian kapritxo bat
lujosko zerbitzua dala, no? Ez dizu edo zeina deituko zure etxea juteko makillatzea, orduan egia da lan bat, gehiago eta gehiago ikustean zure etxea etortzea eta hola, baina dirua eskatzezun momentuan igual, ikusteue gauza bat, bere burua aldi honain, makillajeekin askotan pasatzea, ez dezu baloratzen ze ikustezu zure burua ire bai aldezula makillauta, ez da hola diferentzia asko hor batetik bestea, baina azkenian pagau berdezu pertsona bat jutia zure etxea, zurekin pasatzea goizosua, ez dakit. Bai, eske denbora niretako da luxu bat, ni galetuko basozien, zeda luxua da denbora. Eta zuzabitz pertsona baten denbora erosten. Zuretako dedikatzen da. Nik zu kontratatzen bazaut, zuk lagatzen dozu beste guztia eta nirekin zare, eta gainera profesionalki, zure produktuekin, bai. Eta guain eskontzak eta adibidez ikusteala pixkat berriz, nire inguruan behintzat ikustet berriz asko moitzen bezala. Eta hori azkenean garestia da, baina eske aigea gordetzen da eta hori zuretzat igual urte beteko datakin, o 2 urte, egun horta arte zurekin hitz egiten, edo zer gauza WhatsAppetik hitz egiten. Azkenean da... Ez da garestia, niretako da balio dauena. Edo baloratze balin badezu, bai. Ez boduzun nahi, ulertzen baduzu garestia dela, ez da, ulertzen duzulako orduan ez hartuta, punto. Bai, baina nire ustez be, ez da gauza zerbitzu esklusiboa azkenian, orduan, gauza esklusiboak pixkat pagauen berdia. Orduan, bai. Bai, eta beste gauza batzuk ordaintzen ditugun moduan, bai. Baitu, pasauko gara, galdera batzuk itxera, motzian. Orduan, nik emango dotzut aukera batzuk, eta 2 aukeratatik, bat aukeratu, o ez, o bapes, o biak. Pat McGrath edo Alexis Stone? Biak. Ez que ez da erresa, Bota ditut hor bi handi. Gaina, bastante diferentia dira biak, orduan, batek bestia, biak komplementauta. Bai. Eta ez zaten bat, ez que nik ez noke jakingo zein, baina bueno. Karakterizatzeko, zen aixau dozu, protesis bat edo makillaje oso landu bat, kurrautako zerbait? Protesiakin, kurrautako zerbait. Bi eta bi. Zinemarako lan itxian aixau dozu edo musika munduko performanceetan? Guantxe igual musika aukerako non, bai. Bai, dauko beste gauza bat. Bai, zini asko gustatzen zait, eta oso diferente bizitzea, baina, guantxe musika esango non. Nabion ikusten, botak edo zapatillak? Zapatillak, beti. Telebistako kaosa edo film labur bateko intimitatia? Eske oso diferentia da. Bai. Nei telebistan kaosa da honian, telebistan lasai da honian, ebai ondo da, baina kaos hori da honian da programa bat 1000 gonbidatukin dare bai, disfruta baitet. Musika jarri, eta venga. Eske gaina ordu asko die, orduan biadozu puntxo bat noixen behin. Bai. Hoxe, telebista. Oso ondo, kolore bizi-biziak ala testura landuak? Testura landuak. Oso ondo, animal print edo tartan kuadruak? Animal print. Briefing zehatz bat edo askatasun osua? Askatasun oso. Moda editorialeko makillaje lanak edo desfile batentzakoak? Baitu desfile batena esteti nola ondo, así que desfile bat. Baitu. Mate makillajea edo glowia? Glowy. Beauty blender edo brotxa? Brotxa. Eta gema dentalak edo betiko piercingak? Gema dentalak. Gara, zapatilla botak, gema dentalak edo piercingak. Nau oso berotuta, iteko. Iteko? Bai. Piloa duratzeu gaina. Bai, hori galdetu binotzun zemate? Hau ustaian jarri nun, eta uste diak kenduko etela zeia, hemen beko bat kendu intzait, eta ja aldatzeko. Baina, bestela asko duratzeu. Bai. Oso berotute. Baitxu, podcast guztietan iten dugu gomendio bat, bai? Eta oinguan, eta hitz egin dugunez gaina beria, Pat McGratheko bera makiatzailea da, eta bere kontua nedote gomendatu batez be, uste dotelako
oso ondo erakusten dauela makillaje mundua, ideia, da oso inspiratzailea, askotan emoten dau tutorialak moduan itxeitxula, osea, guai dau, nik behintzat gustau itxajat bere edukinak eta holan kontsumitzia, eta uste dut, dala oso ez dauenantzako ezagutzen, erreferentzia bat makillaje munduan. Orduan, lagako dugu hemendik bere kontua, eta uste dut dala... Bai, nahi gehienetarikoa gustatzen zaiten makillatzaia da, bai. Bai, lehen gainera ipatu dozu, Margiela, ez dakizet, normala. Bai. Eta podcast guztietan egiten dugu beste gauza badala esaldi bat ekarri moda industrian, esanguratsua izan dana. Eta gaurzu makillatzaile izan da, ekarri dugu makillatzaile baten esaldia. Eta izango litzake esaldia, makillajean ez dago araurik. Edertasuna, askatasuna baita. Eta hau da Kevin Okoinen esaldi bat, pentsata jatela oso polile dala. Bai. Eta arrazoi asko dukona, eta ez dauenak ezautzen, Kevin izan zen pertsona bat kontourina purtsu bat jarri zauena eman sortzena ezagutzera eraman zebana. Hauxe, irabazi zauen pila bat liburuak idazten be bai, liburu pare bat ustot idatzi zitxula, bastante arrakasta eukizitxunak, eta, intzauen lan pila bat bog eta honeindako eta desente lan nintzen. Arrazoi guztia da. Ez baina, pentsata jat, askotan, makillajia ematen da dela tapatzeko eta askotan da, azaleratzeko ondion gauza gehiago, gauzak ezateko, edo gauzak markatzeko beste modu batera. Bai, gauza askotako balio azkenean. Aldo izan jolasteko gauza bat, edo hori seguridadian lantzeko gauza bat, edo azkenean erraminta bada, eta erraminta bakoitzak nahi du mesela erabiltza. Hori da. Eta bukarara heldu gara, eta oingo duguna da, gonbidatu guztiei eskatzen dugu zerbait ekartzeko, zen nahi dugu hemen sortzen dien elkarrizketa guztiekin panel bizual bat, gure unibertsu apurtxo bat, panel bizual horretan islatzeko. Eta zuri bai eskatu dugu, zehoz ekartzeko moduar kolektibo horiteko. Eta... Gekarritut, pestaña batzu. Aize, ona. Gainera, lehen ez dauzunean... Gainera esan diazu rimela. Baitu, zentzu dana. Eta hor pegaukitu. Ze ona. Bai. A ber. Aize, ondo. Hemen ekaitzen argazkian edoan. Nahi baduzu, hemen, nahi dozun lekuan. Ze azkenian gero dana osatuko. Así que... Hola, ez pixkat forma bat pixkatekin. Bai, pegauitea. Qué guai. Qué bona. Hola, Xen. Placer bat. Zuri, inbitatzatik. Bai, urne arte. Aber, ikusten gare. Eskerrik asko. Profesionalen begiradatik, gure hizkuntzan, euskarazko lehen moda podcasta. Moda 360.